2001 hasi ginen aktibidadeekin, bai? Bai MGEP eta bai Goierriko Fundazioak sinatutako akordio edo konbenio baten ondorioz. 2001 hasi ginen 82 ikasleko promozioekin, eskaintzen hasi ginen lehenengo mailako ikasketa guztik, gero ingenieritza tekniko mekanikoko soldadura edo lotura sistemak espezialeeko ikasketa oso. Gero beste mugarri edo hito importantea izan zen 2008, bai, ordu arte ingenieritza teknikoa eskaintzen haitu ginen, eta gero Bolonia dela eta gradukin hasi ginen, Mondragongo Eskola Politeknikoko beste kampusekin batea. 2008tik honuntza, gradua garatzen haitu geha, ingenieritza mekanikoko gradua eskaintzen dugu, eta baita ere 2008tik honuntza beste lan importante bat eduki eguna izan da ikerkuntza eta transferentziko aktibitatea martxan jartzen. Eta hemendik aurreako, azkenen dauzkegun erronka garrantzitsunak, pixkat gure hezkuntza arautuko eskaintza handitzea, master bat jartzeko aukera aztertzen ari gara, eta bestetik baita ikerkuntza aldetik aktibitatea igotzea, beste enpresa batzuei gure lan egiteko modue, gure metodologia aurkeztu, eta pixkanaka aktibitatea gehitzen.